Aurrera jarraituko dugu, gaurkoan gaiarekin aurrera egiteko lurraldean garatutako bi esperientziak harri nahi izan ditugu. Erakundeetatik sustatuta edo erakundeek lagundutako bi esperientzia. Bata espazio publikoaren diseinuari lotuta, Zaldibiko esperientzia ekarri dugu horretarako, eta bestea aniztasunaren ikuspegitik Urretxuko esperientzia ekarri dugu. Bertan ditugu Joritz Berra, Zaldibiko egungo alkatea, Xotil Natke arkitektura irakaslea, eta Nerea Zubillaga parte hartuko ikerlaria. Bai, eskatu diegu bakoitzari pixka bat, beraien esperientziaren berri emateko, bakoitzak itxuraz oso arlo ezberdinetatik edo oso ikuspegi ezberdinetatik hitz egingo du. Kokatuko du bakoitzak bere esperientzia, eta gero galdera pare bat botako ditugu, denon artean erantzun ahal izateko. Espero baino denbora gutxiago daukagu, orduan eskatuko diegu arin egiteko, baino horixe. Orduan, hasteko agian Zaldibiko esperientziatik hasiko gera, Joritz eta Xotil hitza emango dizuet, eta eskatuko dizueguna da pixka bat labur zuen esperientzia kokatzea, azaltzea zer egin duzuen, zuen rola zein izan den horretan, esperientzia horrek ze beharri erantzun dion, edo zer beharri izan asetu nahi izan, eta agian mugarri nagusi batzuk ere azaltzea, ez? Eta guzti horretan gaurko gaiari lotuta, zergatik komunitarioa, eta nork parte hartu den, eta nork parte hartu ez duen. Gero Nereari emango diogu hitza, baina Zaldibitik hasiko gara eta eskerrik asko etortzeagatik, eta astelehen goiz gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbitagatik, eta aukera bategatik gure proiektu xumea azaltzeko. Nik esan barra daukat, ez da prozesu eman zenean, nik gehiago parte hartu nuela herritar bezala, ez da, nik ez nintzen alkate, beraz, gero iritzien tartean agian gehiago aldortatik jokatuko, baina prozesua bera, Xotilek eta emango du ezperan ezatirik handiena, baina prozesua zatorren, Zaldibik plaza baten eraberritzea, udaletxe zaharra eraiki zenean eta berria eraiki zenean hor gehatu zen, orube horren inguruan hasi zen planteamendu bat edo behar bat ikusten zen horri erantzuteko, eta, herri bateko plaza, batez ere herri txiki bateko plazak daukan zentralidadea kontuan hartuta, prozesu bat ikusten zen, herritarren iritzia jaso beharrekoa behintzat, zaztu gabe agian parte hartze prozesu guztiz ortodoxo bat agian etzen izan, eta hemen teknikari izan, igual ezakitze iritzi izango zen. Baina, bai emaitza positiboak izan dituena, ez? Eta, Xotilek hartu zuen arduraren zati handi bat, edo gehiena, edo 185, hasi berak azalduko dugu. Eskerrik asko. Gonbideagatik egia esan parte hartze komunitario, ez komunitario teknikarien artean, ni arkitektura irakasle bezala askotan pixkat galduta ibiltzen naiz. Eta onartu harrakat askotan parte hartzen kontrakoa naizela. Dena den, nire ikerketa arkitektura irakasle bezala zentratu izan dut, parte hartzea nola arkitektura fakultatean barneratu eta intzutzen ere nola irakatsi ikaslei diseinatzen parte hartzea tresna bezala erabiliz. Ezin dugulako, beti esaten dugun bezala, gizartea mugimendua dago, gizartea kalean dago, el derecho a la ciudad, parte hartu nahi du, dena askioz eta kaldera gehiago jartzen dezkio irakaslei, beren gizarteari, baino, gu arkitektura eta diseinuak diseinatzen dituguneran, pixkanan ikusi barra dakagu nola etorkizuneko generazioek parte hartze horrekin diseinatu dezaketen, eta askotan gertatzen ez dezen bezala, txostenetan ez geratzeko. Ez dakit aukera dakaten nik hori mugitzeko presentazioa, igual atxatu inbarko naiz. Hemen dago. Igual mando ani moitu eiket. Oatxe ikusiko? Earki. Ikusteko pixkat motzen arituko naiz, 2 urtetako prozesu bat izan da, pixu gehiena eraman du Austria Innsbruckeko unibertsitateak, arkitektura fakultateak.
ulertu ezazuen, izan da baita, talka hizkuntzaletik ere talka potente bat izan da, eta helburua izan da Zaldibiako herriko plazaren diseinu berria egitea. Irudi hau erakusten dut, zer da ertzetik erdira, from the edge to the center, ertzetik erdira, antzeak aurko hemen alkartu garen non oso izenburu aproposa ematen du, ez? Baina askotan leheno komentatzea aztu zai, baina ertzetik erdira oso garrantzitsua eta beharrezkoa ikustea zein den ertzean gerartzen dena, ez? Baina askotan nik uste dut erdian gaudenok ospa egiten dugula ertzekoak iristen garenean, eta oso garrantzitsua da baita hori bermatzea. Erdian daudenak erdian mantentzea olako eztabaidak sortzen direnean. Jakiteko noraino iritsi ginen 3 irudi hauek erakutsi ditu, eta hau da gaur egun oso modan dagoen inteligentzia artifiziala. Midjourney da, unibertsitateetan eta diseinu eskoletan geroz eta gehiago erabiltzen dena, eta da hitzez eta esaldien bitartez irudiak generatzen dituen programa algoritmo batzuk dira, ez? Eta ertzetik erdira ingelesez jartzen denean 3 irudi hauek azaltzen dira. Eta nik uste irudiek beraik ere asko esaten dutela, ze indarri izan ditzaketen olako teknologiak. Lasai, bai. Oire inteligentzia artifiziala da. Orduan, hemen saiatu izan garena bai izan da, pixkat, hor jartzen duen bezala, plaza diseinua auzolanez lantzea. Askotan, hirigintzan eta bar, hirietara jotzen dugu, auzoetara jotzen dugu, gure erronka eta gertutasun aldetik bai izan da herri txiki batetara jotzea. Eta herri txiki honetan erronka hau sartzea. Naiz eta Ioritz orain udalalkatea izan, baita esan behar da, Zaldibiko udal gobernuak kriston apustu egin zula ikasleei, Austriako ikasle talde batei beraien plaza diseinatzen uztea, ez? Baina honetarako 2 urtetako prozesua egin genuen. Auzolan zeatik ditu genion, parte hartzeaz pixkat herrian nahiko nazkatuta zeolako. Eta hau zeatik esaten dut, denbora guztian parte hartzea egite zela eta txosten batekin bukatzen zula. Txostenak oso interesgarria zian, alegia, iritik egin zuen txostena izugarri izan zek, aztikerrek ere egin zuen behin. Iken proiektua diputazioan zeuden parte hartzeiak ere bai. Kriston txosten festa denak oso politiak interesgarriak guretzako, baina herritarrak etzekaten ez zer orduan. Deitzea baize, parte hartze prozesu batez plazain bardeu, esatuten, dala 8 urte hasi ginean. Uia ez geu parte hartu bat, eta orduan beste kolore bat eman bartzaio egoerari. Eta beharrezkoa zen baita, deitzea, auzolan egingo gendula. Zertan datza guzti hau? Espazio ekoizpena, espazio sorkuntzaraz ari gera. Eta hor sartu nahi gendun parte hartzea tresna bezala. Antiegemoniko horrekatikan, saiatu ginelako, betiko egituraketa eta lehiakortasun hortatiken kanpora ateratzea eta itzaki bezala saiatzea, gu parte hartzean aditu gezgea, irakaskuntzan eta arkitektura diseinuan bai ordea, eta uste dugulako, eta gaur egun seguru gaudelako parte hartzea barneratzen baldin badugu arkitektura eskoletan diseinuak ere hobeak izan daitezkelako. Alegia, ez da diseinu bat izatea denak pozik eta gustora daudena baizik eta arkitekturan ere diseinu horrek gaur egun eztabaida sortu ahal izatea, puntako arkitektura izatea, eta ez Lierreko abesti bat esaten duen bezala paletizazio bat bihurtzea, dena europaletekin egitea, ez. Eta horregatik zen, xume-xumean antiegemoniko baten saiakera. Eta txosteneztik espaziora pausu egin genduen. Eta honetarako, 2 urtetako prozesu izugarri bat izan zen, nun esan bezala horrela hasi zen, eta horrela amaitu zen. Hau izan zen, San Juan bezperan, sua piztu horretikan egintzen plazan erakusketa, beraien etorkizuneko diseinua nola izango den herritarrei erakutsiz. Eta esan barra dago, aurkezpenak ingelesez egin zirala, 30 ikasletik gora izan zianak denak austriarrak, eta herritar multzo izugarri bat juntatu zela, beraien diseinua ikusi ahal izateko. Itzaldi guztien haseran beti honekin hasten naiz, diseinuaren botereaz, eta oso argi utzi genien herritarrei, garrantzitsua dela diseinua zein den, naiz eta komunitatea zer den, nolakoa den eta zer ez den, eztabaidatzen jarraitu ez gero, diseinuak ez balin badu funtzionatzen, komunitatik ez dugulako izango. Eztabaidan sartu gabe zer den eta ez zer ez den. Plazak eman zigun helburu eta aukera diseinurako, justu hori dena. Udaletxe zaharra eraitsi zelako eta berri bat sortu zenean, plaza diseinua berri bat eskatzezun eta aukera parega bat izan zen. Aurretik parte hartze prozesutan egin zien txostenak hartu eta apustu eginez, Austria Innsbruckeko unibertsitatearekin diseinu hori 2 urtez aurrera eramateko.
Ertzetik erdira izena beraz horti dator. Gaur askotan esan den bezala, ertzean dauden guzti hori erdira ekarri nahi izateko. Ez bakarrik prozesuan, baizik eta baita espazialki ere. Alegia, herri batean, kanpoan baserrietan bizi den jendea ere plazara ekarri ahal izateko. Baina baita askotan instituzioa beraiek ere prozesu horietan kanpoan geratzen dira eta kanpoan dauden horiek sartu ahal izateko. Kasu honetan, ikasleak izan zidan bezala. Lau zutoin zituen prozesu honek, akademikoa izan ziela unibertsitateak eta lortu genduna Koldo Telleriaren bitartez hemen arkitektura eskolan ere lotura txiki bat eukitzea, esan bezala Ointzukeko unibertsitatea, udalbiltzak eta Zaldibiko udalak hasi zuen prozesua, baina gero, Gipuzkoatiken orainik ere lortu genduen laguntza izatea eta bertan eta bizkat izena jasotzea, profesionala, bidelagunak izan zilako, baita oinarrikoak, iritikatekoak, juntura kooperatiba, dunak kooperatiba eta beste hainbat, eta azkenik soziala, galdera ikurra jartzen dut, ze oizelako azken filan erronkak gaur egun guzti hori nola barneratu. Prozesua eta proiektua bera 3 fasetan jarri genduen, lehen fasea jakintzaren kolektibizazioa deitu genion, izan zela guretzako oso garrantzitsua oinarri bat egin ahal izateko jendartean, ez izateko diseinuan sartzea hasieratikan, baizik eta jakintzaren kolektibizazio horretan hitz egin genduen, bertan jartzen den bezala, Irati Mogoionek zaintzaren inguruan hitz egin dunak kooperatibak hitz egin zuen, genero ikuspegitiken espazioaren lanketa, iritikatek eta oinarrik hezkuntzaren hitzaldi eman zuten, bi herritarrek gizartea eta osasunaren inguruko hitzaldi eman zuten eta juntura kooperatibak jasangarritasunaren herri espazio burujaben inguruko hitzaldiak eman zituzten. Kokatzeko eta pentsat oinarri bat izan ahal izateko. Ikusten zutenez lehen fasea hola izan zen hitzaldiak baita ere kanpoan emanez eta jendartearekin baita tailerrak eginez, era ezberdinetan hitzaldiaren arabera. Bigarren fasean aurreko urteko uztaian izan zela eta hemen egon ginela baita hitzaldi batzuk egiten marko teoriko baten barnean, Jule Goikoetxearekin, Zaida Muxi etorri zen Kataluniatik, Jakob etorri zen Madrildik, eta bar. Eta gero parte praktikoa Zaldibin egin zen, bertan interbentzio txikiak eginez. Jendartearekin barneratuz, eta gu deitzen egun mutean parte hartzez bakarrik ez, baizik eta auzolanez ere bai. Hortxe irudi batzuk, gero nahi izan ezkeo pixkat ikusi ahal izango dugu, garai hortan, aurreko urteko uztaieko bukaera, herri ezberdinetako alkateek eman zuten, gai ezberdinen inguruan hitz egiten, baina oholtza hori gure ikasleek eraiki zuten, oinarri bat izateko, 3. fasea izango zena. Eta agian beranduxo, urrengoan, eztabaidatu ezakegu azalduko ez pixka zehatzago, 3. fasea izan da, ekainean amaitu zen ikaste urte osoan zehar, parte hartze bitartez, Austriar ikasleekin 3 aldiz etorri dira Zaldibira parte hartzearen fase ezberdinak eginez, baino baita eraikiz eta azken momentura arte lanean jarraituz, diseinua erakutsi ahal izateko. Besterik gabe, erakutsi dizuet, esan bezala, ikusteko baita erakusketa hortan zer erakutsi zen Zaldibiko plazan. Nahi izan ezkeo, gero, jakin izateko eta hobeto azaltzeko zeinek parte hartu duen eta nola egin genduen, esan bezala gu ez gara inondik inolare parte hartze espertoak, adituak, saiatu gara nola ebala hizkuntzarekin genuen traba hori eta teknologia berriekin uztartzen asunto guztia, baina bai lortu genduena zen, nik usteet, herritarrak halako batean ikusi ahal izatea gorpuztu egite zela zerbait. Eskuartean izan zezaketela zerbait. Eta askotan esaten dugu, la arkitektura del espektakulo baino, Kalatrava eta erraldoi hauek egiten dutena baino, guk arkitektura espektakulu bihurtu genduela. Herriko plazan ikustezen bezala umeekin, jendartearekin, nola egon ziren denbora askoz lanean, beraien proiektuak erakutsi ahal izateko. Eta nik uste hori izan zela gure emaitzi politena, eta orain, udalaren urrengo pausuak ikusiko ditugu, baina hori nahi izan ezkeo kalderen hitz egingo dugu. Hobia bigarren galdera da, oso orduan. Pixka bat kontestualizatuko dugu Urretxuko bere esperientzia, eta 15 minutu dituzu horretarako, edo nahi beste. Lehenengo gauza, ni
zelan kokatzen zen prozesu horretan azaltzea, ni parte hartuzeko kideanaz, eta prozesu hau 2008 urtean gutxi gora bera hasi zauen Urretxuko udalak migrazioaren inguruan egindako diagnostiko baten harira. 2008an migrazioaren fenomenoa presentzia hartzen joan zen enean, kezka bihurtu zen pixkat Urretxuko udalean, eta diagnosi horren harira prozesu parte hartzaile bat abian jarri nahi izan zuten, momentu horretan migrazioa, baina gerora ikusiko duzuen bezala, aniztasunaren eta elkarbizitzaren lanketa bat egiteko. Hor sartu zen parte hartuz ikerketa taldea, prozesu horren akonpainamendua egitera, eta urte guzti hauetan zehar gaur egun arte, beti egonda hartu eman hori, eta presentzia hori parte hartu zen partetik, eta duela urte bete edo, sartu ginen berriz modu aktiboago baten edo, orain arteko ibilbide horren ebaluazio bat egitera. Kasu honetan ere, era ahalik eta parte hartzailenean. Hasiera batean egin zen lanketa horretan, presentzia berezia, edo arreta berezia jarri zen, bazterrean zeuden herritarrengan edo. Lau pauso eman ziren, batetik arazoak eta elkarbizitzaren inguruko arazoak eta gatazkak identifikatzeko ahalegina egin zen, bigarrenik aliantzak identifikatzeko saiakera egin zen bebai, pixkat herrian zeuden harremanak landuz, hor, harreman mota ezberdinak edo identifikatu ziren, gureak, gertukoak, ausenteak eta kontrakoak, pixkat oinarte aipatu denaren hildo beretik, eta pixkat jarri izan helburua ausente horiek gu horretara edo gertuko horretara hurbiltzeko intentzioan arreta. Eta azkenik identifikatutako arazo horren aurrean ze aldagai ezberdin zeuden ezagutu genituen, zer zegoen herritarron esku edo udalaren esku edo prozesu horren esku, eta horren inguruan ekintzak eta planteamendu zehatzak proposatu ziren. Eragile ezberdinak egon dira hasiera batetik prozesu honetan implikatuta, udaletik bai gizarte zerbitzuetako teknikariak eta gaur egun aniztasun teknikaria dena ere, herritarrak eta eragileak, bai norbanakoak eta bai antolatuta dauden herriko eragileak, eta baita gu ere, ez? Egia da, gorabeherak izan dituen arren, oso prozesu, proiektu eta estrategia ezberdinak martxan izan dituen prozesu bizia izan dela, eta mugarri batzuk aipatzearren, bizikidetza maila dago pixka trakzio lan edo motor lan egiten duena gaur egun aniztasun eta bizikidetza maila izena duena, aniztasun jai bat ere egiten da herrian garrantzi handia duena eta parte hartze handia izaten duena, Urretxun bizi gara deitzen den harrera eskola dago, eta horrek ikasturte osoko egitasmoak burutzen ditu pixkat herrira etorri berriak diren pertsonak herriaren inguruko ezagutza izateko, dituzten baliabideak ezagutzeko, eta pixkat konexio hori egiten saiatzeko, eta gero beste ekintza pila bat egiten dira urtero, sukalde anitzak, irakurketa errazeko kluba, eta beste hainbat. Gaur egungo afiskate azalduta, gaur egun duela urte bete edo berriz sartu ginen parte hartuzko kideok prozesu honetan, pixkat orain artekoa ebaluatzeko, eta eragile nagusiekin edo egin ditugu eztabaida talde batzuk, pixkat egoera zein den identifikatu ahal izateko, eta hemendik aurrera zer egin daitekenaren inguruko proposamen batzuk egiteko. Hortarako teknikari ezberdinekin bildu ginen hasiera batean,
baita anistasun eta elkarbizitza mailarekin ere, hor jende pila batekin hizketan egon ginen, eta Urretxuko anistasunaren, lehen pertsonan anistasun hori errepresentatzen duten herritar batzuekin ere. Hori gero kontatuko du pixkat, baina aurreratzen dizuet, naiz eta esfortzu berezia egin, ausente horiek gu bihurtzeko, gaur egun ere erronka hor dagoela, eta horretan sakontzeko beharra dela jaso dugun gakoetako bat. Hildo hortatik igual galdetu igual bi esperientziei, ez? Zer ekarpen egiten du komunitarioki lantzeak edo ikuspegi hori txertatzeak, eta zuen esperientzietan nork parte hartu duen eta nork ez duen parte hartu, ez? Horri igual tarte baten... Gutzako, esan bezala, oso garrantzitsua da enfokatzea, parte hartzea nun murgildu nahi izan dugun. Noski, guzti hau irakurketa batetik dator, gure ingurua, gure espazioa, denok diseinatzeko aukera eta bete beharra ere badaukagulako, ez? Hor daude, testuak denok ezautzen ditena, The Right to the City, el derecho a la ciudad, bai Lefebvrek eta David Harveyek idazten duten bezala, baina hau nola korpuzten da. Eta hor nahita ez, parte hartzea, auzolana, gizartea, eta hortaz ari gara. Guretzako arkitektura eskolan, fakultatean, garrantzitsuena zen, nola bala jende hori izatea. Eta horretarako bainabaritzen da ze gizartetan dagoen aldez aurretik kohesio mota bat. Noski gaur egun Euskal Herrian asko aldatu da, azken 30 urtetan izugarri, baino badago hor behintzat kulturalki beti egon den gizarte eraketa eta parte hartzeko nahi hori, ez? Horregatik izan da gu Austriatiken, Izluketiken oneraino ekarri ditugola ikasleak, olako ikerketa lan bat bertan ezin genukelako egin. Ez dagolako itura hori parte hartzeko. Bertako herri batean esango aliko herriko plaza parte hartzez diseinatuko, ez da azalduko inorre. Ez dakitelako zer den. Ez dago ohitura galdu daia da ohitura hori, ez da horregatik bazen guretzako garrantzitsua honera etortzeko. Zergatik, gure ikasleak daudelako ohituta hau ikustea. Hau da, auzo bat, nire irakaslea izan zen batek bere kide Zaha Haditekin diseinatu zuena, eta ez dakik gai izango zareten esateko nungo auzoa den. Hau Istanbuleko auzo bat izan liteke, baino Zaha Haditek diseinatu du Zorrozaurre, baita ere, alegia. Olako diseinuak dia askotan ohikoa izaten diena ikaslei erakustea, eta guretzako komunitarioa zertako zen garrantzitsua behar ditugu herritarren informazioa behar dugulako diseinatzeko momentuan. Eta berdintzaio den herriko plaza bat, den lantegi bat, den azpiegitura, mugikortasun azpiegitura bat, osasun zentro bat, eta seguraski etxe bizitza bat eraikitzerako nere, jabeak izango direnekin hitz egiten den bezala, ez? Eta horretarako guretzako oso garrantzitsua zen, ertzetik erdira jorratzea, alegia, ekartzea jendea, honetaz hitz egin ahal izateko. Eta ikaslek eduki ahal izateko, parean, ez irakasle bat, baizik eta pertsona bat, eta beren inguruan eztabaidatu ahal izateko. Alegia, aurkezpenak egiteko garaian, eta diseinuak erakusteko garaian, ez izateko gu, irakasle bezala, esaten duguna, politia, itxusia, ona, otxarra den, haueko borobia, okarratu izan behar duen, baizik eta herritarrak berak ere ikustea, eta talka hortan egotea. Horretarako, saiatu ginen, komunikazio estrategia bat iten, kartel ezberdinekin, gai ezberdina jorratuz, altziren guztiak, interesa piztu nahian, baina onartu barrako oso zaila izan zela. Zeriken beti falta izan du da jende asko, eta ez bakarrik nungoa zien, baizik eta adin aldetiken ere bai. Hortzagon adin bat asko faltatu izan zena. Horretik, formatu ezberdina saiatu ginen ematen, eta udako ikastaroak izan zirenak, bai lortu zutena izan zen, hau hemen izan zena da, bai lortu zuten argazkietan ikusten den bezala, pixkat barneratzen gizartea, ez? Ikasleak herriko plaza batean lanean ikustea, bi astez, zurarekin, egurrarekin, herri batean akanpatuta egotea, afariak eta bar, herritarra prestatzea, gosariak ere bai, kontzertuak egitea, ondoren hitzaldi batzuk egotea, egia esan, dinamika guzti bari sartu bari izan genuen. Da azken urtean, ja diseinatzen ari ginela, gaztetxoentzako,
era guztietarako tramankuluak, errealitate virtualeko irudiak, irudimentxetako irudiak, inteligentzia artifiziala, orduan, beraikin jokatu izateko hizkuntza ezberdinak mahai gainean jarriz, maketekin lan eginez, planoekin lan eginez, guzti hau guk ere, arkitektura eskola bezala, jakiteko zein diran gizartearekin parte hartze momentu horretan, erabili beharreko tresnak, eta guk nola jaso behar dugun informazio hori, eta hori diseinuan nola itzuli. Dardo bat botako dut, nire gustatzen zaitelako pixkat zirikatzea, faltan zeinek ez duen parte hartu ez, guretzako gaur arte nahiko mingarri izan da EHU eta arkitektura eskolaren presentzi gutxia. Ulertu barrak ez dute, aurreko urtean eguntziale 40 ikasletik gora Austriatik Zaldibin aste betez. Aurten 3 aldiz etorri dira eta egon dia ekainan 30 ikasletik gora 2 astez han lanean. Olako erakusketa bat, hemen egon ginen aurreko urtean Jule Goikoetxearekin esan bezala Zaida Musi hemen 40 ikasle egon zian eta irakasle bakarra gertu duzena izan zen Koldo Telleria, bidelagun izan dugula eta Ander Gortazarrek bertan lagundu zigula. Ez da relaziones exterioreseko inorretorri, zuzendariak ez da gerturaturez, eta aurreko urtean hemen 5 irakasle egon zian, besteak beste, arkitektura fakultateko Innsbruckeko zuzendari egon zen hemen. Eta ez genuen inungo elkarlanik lortu, naiz eta idatzi egon. Beraz horret izan dut, ertzetik erdira oso garrantzitsua da, baina erdian dagonak aldiken baldin badu, akabo, ez? Eta holako aukera bat ez aprobetxatzea, herri batek egintzuna pustu hori ez ikustea, ikasleak ere, uikekin antolatutako lantegi bat izan zen, 40 ikasle horiek, austriarra ziren, Joseba ezik bat etorri zela, esan zela, guazen ikustea. Hoi oso harraro egin zitzaikun, nola bertako ikasleak ez ziren animatu, holako tailer batea ikustea, zer egin daiteken, nola sortu daiteken, nik uste estrategia asko martxan jarri ditzakegula, baina gure instituzioak eta nola implikatu alako prozesuetan ere oso garrantzitsua dela hori ikustea. Pixka, ausentzien kontuarekin, agian bi perspektibatan edo ausentziak zer diren, pixka zehaztu gabe geratzen denez, zer diren ausentzian, nik uste bai asmatu zela, edo bai lortu zela prozesuan aurrera zijoan enean, behintzat adinez, bai goitik eta bai betik normalean ausente parte hartze prozesua arrunt, edo bilera arrunt batean parte hartzen zuen jendearen gana bai iristea, bai goitik eta bai beti segurazki, eta genero aldetik ere zen diferentzia azpimarragarri egin, kenduta haian genero rol batzuk ikasleen sukaldatze hori gehien bat emakumen gainera hori zela, eta hortaz gain, nik uste bai ausentzian armena batez ere dela gure komunidadeko kide diren, baina lehen erresto aipatu duen bezala gure sentitzen ez ditugun agian hoien falta, bai aurrak eta agian erresago eskolaren bitartez eta eskolan jasotako, eskolan ere parte hartze prozesu horietan landutakoarekin, bai, segurazki etxera zerbait eramango zutela, baina gero ez da inbestekoa izan, kontuan izan da segurazki, batez ere, goierri mailan ordizirekin batera, migrazio tasa altuena, migrante tasa altuena daukan herria dela Zaldibi, ez? Orduan, segurazki, errena alde hortatik badauka, baina bai, errena, kuantitatiboki ez dakigu zenbateko izan daiteke errena, parte hartzaileak egon zirelako, baude herriko, leku gehienetan bezala gremio gehienak edo, kanpotarrek osatzen dituzte, eta plazan lana egin behar zenean eta bai hurbiltzen ziren. Jana prestatzeko horre egin zen bilgune batean, ere hurbildu ziren, baina, segurazki autokritika edo zer hobetua aztertuz, komunidade horien, komunidade horien ez darkatu, gure komunidadeko kide horien ausentziak edo nik bai aipatuko nituzke, bai aipatu dela, bai egin dire lanketetan kontuan hartzen dela plazaren diseinu horrek, plazaren beste erabilpen batzuk karri beharko dituzkena, ez gaur egun dauzkagun ostalaritzak fagozitatutako plaza horiek, eta hortarako bai planteatzen direla, nolabait, norberak eramandako janariaren ezagite magun mai baten inguruan jatea, beste komunidade edo beste herrialde batzuetan ohitura gehiago eduki dezaketenak, eta hori bai planteatu da, baina segurazki paternalismo moduko batetatik, baizik eta guk esan da, hauek nola, holako gauzak erabiltzeko ohitura gehiago daukaten edo, ea plazara hurbiltzen ditugu, baina pixka bat, paternalismoa esan.
Alegia, guk sorte izan genuena izan zen lehen egunetan beti eskolan hasten ginela. Alegia, iristen ginean eskolako zuzendariekin eta barritzekin, eta beraientzako ez dakitzen, oporraldi bat bezala, jakitea 40 ikasle etorriko zela beste toki batetiken, eta eskolako umeak bintzat 2 egunez horre ongo ziala lanean, ez? Baina, guretzako oso indartxo izan zen, otsaieko elkarlan hori izan genuna utopien konkretua deitu geniona, ze ikasleak, 12 urte bitartekoak, etxera joan ziren eta kontatu zuten ikusi zuten guztia. Eta derrepenteko ikusi genukela antolatuta kalendario bat, urrengo 4 egunetako parte hartze prozesua, betetzen juntzen, zei online eman bartzen izena, gurasok entzun zutelako umei esaten zertzen, eta hor bai etorri zela, zabaldu zela izugarri eta betetzen alako batean, kriston lana izan zen. Eta lortu genuen iristea jende askoren gana, baina bai esan barra dago beti ere puntu askotan, saiatzen garela, un poco ikuspegitiken egoera perfektu bat o diseinatzen, eta bertan ez dagoen pertsona baten jakintza hori, ez dugula sekulara izango, ez? Eta beraz oso garrantzitsua aldez aurretik egiten dian parte hartze, prozesua baino gehiago parte hartze izaera hori indartzea, gur bezalako proiektuak sartzen direnean, benetan jakintza guzti hori barneratu alizateko eta guk eskuragarri izan alizateko. Galdera dugu eta bezala zuek entzun da, ez? Ekintza komunitarioaren markoan eta estrategietako bat da azpiegitura publikoak nolabait ikuspegi erlazional hori eman dadin edo ahalbidetu dadin diseinuak bera ere hortan pentsatzen jarria izatea, ez? Igual zuek aizeratea asko prozesuan, diseinu horren sortze prozesuan, emaitza bera ere izan beharko litzake herritar ezberdinen arteko, eta gian hor bazterra espazio publikoa, elkargune eta erabiltzeko, eta nik uste zuek agian oain prozesuan gehiago jarri zutra, baina diseinua berak ere hori bilatu dula, ez? Ez da, alegiak utzeko espazio publikoa arrazoietako bat izan da, espazio publikoak sortzen duen erronka da denentzako dela. Alegiak guk diseinatzen baldin badugu jolasparke bat, jolasparke baten nahiz eta helduak ere jolastu nahi izan, batzuta jolastu ezaketela, fokea beste bat izango du espazio publikoa plaza batek, herri batean, baditu behar asko, eta gaur egun gainea, ez dela gure gizartea ez dela 50 urte bezala, baizik eta asko ze eztabaida gehiago sortzen dula, are eta garrantzitsuagoa. Badea konsumo gabe eta konsumo zonaldeak izan dituzkena, jolastu ikasi dugu, esan bezala, jolasparke bat egon bai, baina guk heldu bezala zergatik ezin dugu zerbaitetara jolastu, zergatik mugatzen da bakarrik konsumo zonaldetara, zaintzaren elementua sartzen da, osasunaren elementua sartzen da oso indartsu, baina hitzaldietan, adibidez Irati Mogoionen hitzaldian, zaintza lorren nahi gana, zer da herri zaintzaile bat, nola zaintzen da nire herri batek, nolako azpigitura dira, eta orduan, gure hausnarketa batean bai zen, espazio diseinuak zer esan asko du, eta ikasi barrakeko diseinatzen espazioak, gizarteak sortzen arien erronka hauetara, eta konturatu ginen, arkitektura eskoletan, hor, irakasten dugun tokietan, ez ginela gai horiekin jorratzen, eta ez genula hizkuntzarik, ez genula hizkuntzak ikertzen, nola hitzekin gizartearen kolore guzti horiekin, ez? Horretxuko esperientziaren ikuspegitik? Bai, pixka txotilek esan dauenan arira lotuta, guk bigarren ebaluazio honetan, bai erabili dugu Foru Aldundiaren komunitarioko markoa pixkat aztertzeko. Guk ulertzen dugu komunitarioa kontinun bat izango balitzu bezala, ez? Eta adiera basuena edo begirada komunitarioa izan daiteke, ez? Gaur egun egiten diren ekintza lan estrategiko guztiei jartzen zaien izena, izango litzakena, eta askotan izenean eta txostenetan geratzen dana, eta zerbait sakonagoa izango litzake ekintza komunitario puro bat gaur egun batzuetan utopikoa dena, ez? Eta pixkator nahi izan dugu ikusita egiten denari garrantzia emanda eta pixkat egiten dena aitortuta eta hori ezagutzera emanda, joan gaitezkela pixkat hurbiltzen sakonagoa den horretara, ez? Orduan erabili dugu Foru Aldundiaren markoa, orain arte markoak markatzen dituen 5 estrategia horretan zer egin den, baina
zer egin dezakegun pixkat sakontzen joateko, ez? Sakontze hori orokorrean parte hartzearen bidez dator, ez? Ulertuta parte hartzea zerbait askatzailea moduan eta pertsonei agentzia politikoa eta erdira hurbiltze hori eskainiko dien erraminta bat bezala, ez? Hasteko adibidez, lehenengo estrategia izango litzake politika sektorialetan ikuspegi komunitarioa txertatzearen, ezta? Kasu honetan, hasiera baten igual gizarte zerbitzuetatik sortutako zerbait izan zen arren, gaur egun teknikari gehiago batzen doaz prozesu honetara eta ikus dezakegu adibidez, horren adierazle bezala, nola migrazio mai bat edo migrazio estrategia bat zen hori anistasun eta elkarbizitza estrategia bihurtu dan, eta hor beste anistasun batzuk kontuan hartzen joan diren. Hala ere, garrantzitsua da lotura gehiago sustatzea eta orain agenda kolektiboa eta beste metodologia batzuen bitartez garatzen joatea komunitario horretan sakontzen joateko. Bigarrena, gizarte eta komunitate azpiegiturak eraikitzearen estrategia da, eta hori garrantzitsutzat ikusten dugu, azkenean jende guztiaren ongizatea, parte hartzea, inklusioa eta hori kapital soziala eraikitzearen eta harremanen bidez etor daitekela uste dugulako. Ebaluazio honetan herritarrek esaten ziguten anistasunaren markonen baitan ibilbidean egin diren ekintzetan zehar, izan dutela jende ezberdinarekin harremana izateko eta lotura izateko aukera, eta modu horretara zituzten aurre iritzi asko erori ahal izan direla, pixkat elkar ezagutzak hori dakarrelako, ezagutzen dugunean pertsona bat, eta ez berataz uste dugun guzti hori doa berantz. Hala ere, egia da hemen azpiegitura, espazioak sortu dira, ekintzak sortu dira, eta hori azpiegituratzat edo azpiegitura sozialtzat hartu dezakegu, baina bai sumatzen da eraikin baten beharra, kasu honetan, ez? Pixkat, aipatzen dana da, jendeak ez duela herrian anistasunarekin lotzeko gune fizikorik. Orduan, hor sortzen dela udalaren eta herritarren arteko arrakala bat, eta horrek asko zailtzen duela ekintzetan parte hartze hori bermatzen. Hirugarrenik izango litzake elkarteen proiektuak eta herritan antolatuen gaitasunak indartzea, eta hor, bai uste dugu, naiz eta pausuak eman diren eta adibidez anistasun eta elkarbizitza mailak motor edo trakzio lan garrantzitsua egiten duen, eta horri baliabideak udalak eskaintzen dizkion arren, gehiago sakondu daitekela eta esan dugun moduko eraikina edo bestelako baliabide batzuk sortzen joan daitezkela lagundu dezaketenak prozesu horretan aurrera egitea ere. Laugarren estrategia izango litzake antolatu gabeko herritarrak eta antolatu gabeko herritarrengan lan egitea, eta hor ikusten da nola gaur egun jende batek 1000 motibogatik ez duen horren beste parte hartzen, ez? Orduan pixka geratzen da estrategia honetatik askoz gehiago kostatzen delako norbanako bezala estrategiara hurbiltzea, eta hori dela eta anistasunaren estrategia hau ere ez da gai herriko anistasunaren isla izateko, ez? Eta apur bat hori paradogikoa da, eta hor ere indartzen joatea garrantzitsua izango litzake, eta azkenik erakunde barruko eta erakunden arteko aliantzak eta kosorkuntzak eratzea izango litzake azken estrategia. Kasu honetan, esan dugun bezala, badoa udalaren baitan eta herriaren baitan, estrategian barnean, pixkat eragile desberdinak txertatzen eta teknikari desberdinak txertatzen udalaren kasuan, baina adibidez, beraiek kontatzen ziguten naiz eta lortu duten, Urretxu eta Zumarragako errealitatea, azkenean komunitatean nahiko konpartitua da, edo esan dezakegu ez dakit bat, baina muga hori diluitzen da pixkatez, eta hasiera batean
instituzioen artean zailtasunak egon zirela estrategia komunak markatzeko. Orduan, pixkat bai barrura begira, prozesuan barrura, eta bai kanpora, bai hor ikusten genuen, badagoela non sakondu. Orduan, pixkat, ez dakit parte hartu duten eta ez duten hoien arira, hori, paradogikoa da, baina konturatu gara, prozesua bera ez dela lehen pertsonan behintzat aniztasun horren isla izateko gai, esan dezakegu ez. Bai lortu da, pertsona jakin batzuen parte hartzea bermatzea antolatzen diren ekintzetan, baina ez da lortu pertsona horiek boterea dagoen lekura gerturatzea. Kasu honetan, aniztasun eta elkarbizitza mai horretan lehen pertsonan hitza izatea, ez? Badaude eragileak ordezkatzen, esan duzuna zuk pixkat, ordezkatzen ditugu pertsonak, baina pertsona horiek gero igual ez daude, ez? Arrazoi ezberdinak egon daitezke, baina ez gara gai, dana delakoagatik iristeko, eta nik uste ezke iristeko askotan, beraiek lehen pertsonan esan behar dutela, ez dugu guk eraiki behar estrategia bat pertsonak elkartzeko, haizik eta hasiera batetik beraiekin. Euki gendun, momentu batean, eztabaida baino kuriosoa izan zen, parte hartzen, nahi zen bigarren saioan jendea ikusten nahi zianan diseinuen horazi joan, eta urte guztian zehar parte hartu zuen pertsonetako bat, bertan zegoen, eta hasi zen eztabaidatzen. Ikusiko duzu, hau nola etzaien gustatuko batzua izan, esantzun, baina ez daude hemen. Ez bazai gustatzen, etorri daitezela, alegia, parte hartze prozesua juten dana ere, gu pixkat babestu barrakago era hortan, da ezin dio indar berdina eman, joan ez denari, alegia aukera guztiak ematen diren einean, dena aztertu beharra dago, ez? Baina berdin baldin badio, jun dena urte osoan larun goizak hartu dituna libre, juteko, eztabaidatzeko eta bar, eta pixu berdina baldin badu, nahi urte guztian zehar azaldu ez denari, hor kontu zibil behar dugu sentidu hortan, da eske egia da, beraz ziegintasun bat, eman barko litzaioke puntu batean, ez? ¿Y dónde están? Pues, aquí tienen la oportunidad de venir, y no vienen, eta holako egorak sortzen dira, eta oso kuriosoa zen esan ez, hombre, gure estrategiak inbar ditugu asera-aseratikan, baina ondoren ere, bermatu behar dugu, erabatera hobe bestera, presentzia horregon dela, eta pertsona horri bintzat eskerrak eman bartzezke diola, ez dakize formatotan, baina ikusi barra daka, ez duela zertarako balio izan hauntza azaltzeak. Zakit, hor nik askotan talka beti berdinek izatialako, juten dianak, eta pena pixka mateielako larun goizak altzea, beti, berdinek. Agian hori da, ez, ikastaro honen funtsa ez nola batetik badago prozesuak nola bermatu eta zilegitasuna eman, eta sortzen ditugun prozesu horien zilegitasuna bera, eta bestalde batetik nor osatzen duen gure komunidadea, ez, Ernestok jarri duen horretan, eta osatzen ez duten hoiengan nako ze jarrera daukagun, nola egiten dugun, eta ze balia ditugun, ez. Pixka bate hortik, igual bukatzeko hasi ziatea, ez, erronkak botatzen, eta aipatu dituzute, ez, esperientzia bakoitzan irakaspen nola nagusi batzuk, baina borobildu nahiko bazenute, zuen esperientziaren irakaspen nagusiak eta ausentzia horiek edo protagonista bihurtzeko badakite aipatu dituzutela, baina itxi nahiko bazenute, gero galderarako tartea zabalduko dugu. Nuke, prozesua horrela junden enean, jendeari, haian jakintzaren kolektibizazioan eta, itzaldi horietan, beti parte hartzen duen jendea agertzen zen gehien bat, ez dut esango edozer, baina edozer dituta ere preste egoten dena joteko. Eta bai, jendeari zereginak ematen joan zizkion enean prozesura batzen joan direla, ez? Haian segurazki, auzolanaren eukiezak egun kultura edo prestutasun horren baitan, baina segurazki bere kabuz itzaldi bat entzutera joango etzena, bukaeran bazegoen eztabaida, bazegoen ikasleak ezagutu zituen, bazegoen azken aurkezpen horretan, eztabaidatzen edo, oso ondo, oso egokia da honetarako, ez, lanean jartze horrek, segurazki asko, nik ez parte hartzea nola konsideratzen den, baina
beste prozesu batutan agian iritzi emate soilean gelditzen den hortan, jendea aktibatuta beste funtzio batekin bazu mesez, hartu zazu ikasle hau, edo ostegunontako afaria tokatzen zaizue zuen hirun artean egitea, horrek prozesuaren parte sentiarazten zaitu eta interesa pizten dizu erabaki edo parte hartze prozesu horrek zeukan hasierako helburu horretan zela plazaren diseinuan, agian hasieran esan zen. Normaiz ba, niontaz ez tabaiatzeko. Nik uste, lanean jartze horrek, aktibatze horrek, azkenan parte hartzeari mese gintzio. Nik uste dut, gaurko egunak balio dezakela justu horretarako da, ez saretzea. Gu beti saiatu izan gara prozesu hau interdisziplinitate batetik bilatzen eta transdisziplinitate batetik. Alegia, soziologa ezberdinekin harremanetan jartzen, filosofia aldetiken ere bai, antropologia aldetiken ere bai, diseinu aspektutik Austrian bertan izan dugu prebentzioan eta osasungintzan ikerketan aritzen den beste irakasle batekin harremanetan egon ginen, gure diseinuak denboztin harremanetan jarraitu alizateko, betaurrekoren bat ez gendun galtzen kontutan izateko. Nik uste dut horri asko indartu beharko litzatekela. Fakultate mailan eta ikerketa mailan guretzako adibidez izugarri izango litzateke lehen alegia sortzean, prozesu guztia sortzeko momentuan parte hartzearen inguruko eztabaidak bideratzean, aldez aurretik egindako lana o jakintza hori izatea, teknikoki bakarrik esan nahi dut. Izugarri izango litzateke baita, baten bat egotea ikustea irakurketa bat egiten prozesu osoarena eta ondoren kritika bat eduki izatea, erabilitugun tresnak, erabilitugun komunikazioa eta zalantzan jarri izateko eta nola hobetu izateko guztia, ez dakit elementu filosofikotik berdin-berdina eta artistikotiken ere bai, ez. Nik uste, olako proiektuak baien bat dutela aukera benetan aldez aurretik eztabaidatzeko eta amankomunean estrategia bat sortzeko, eta ondoren guretzako izan ziren irakaspenak zeiken, beti esaten dugu proiektua baino gehiago, esperimentu bat izan da hau, guretzako izan zen izugarria nola, hori ikusten da, errealidade virtualeko betaurrekoak dagoen pertsona, nahiko kritikoa den pertsona bada, ez? Baina azaldu zen behin baino gehiagotan prozesura, eta herriko plaza oso gertutiken sufritzen duten pertsonak dira askotan, baina halako batean konturatu ginen, arkitektura eskoletan ere, errealitate virtualeko ikerketak badaudela. Baina olako egoera bat, olako proiektu batek ematen duela aukera, olako ikerketak ere kokatzeko eta olako ikerketak aurrera eramateko ere bai, ez? Edo fotogrametria egiten dugun momentuan. Alari, guretzako ikerketan ere izan zen base bat, aurrerago benetan ikerketak gizarteratu ahal izateko eta bertan jarraitu ahal izateko. Eta azkenik hor eskubitan goran ikusten dirudian, guretzako izan zen izugarria, ja pedagogikoki, ikasleek beraien proiektu bezala ulertzea 30 ikasle guzti horiek. Ze oso ohikoa izaten da 30 ikasle dituzunean, bakoitza bere diseinatzen utzi, lehiaketa txiki bat egin eta lehiak irabazten duena hori garatuko dugu, ez. Eta izugarrizko erronka izan zen 32 utopio horietatikan, utopiak erakutsi, utopia konkretizatzen jun, eta halako batean talde dinamika hori sortzea, denak ikasle guztiak okitza sentsazioa proiektu gurea dela. Ikasleek kamisetak sortu zituzten proiektuaren parte direla ikusi, zoaintxe web horri batean lanean gabiltza, alegia hori ere pedagogikoki ere erakutsi barra dago. Lehiaketak behar diren ez arkitektura munduan sartu gabe, ez da hortan sartu gabe. Baino, guretzako izan zen, herriarekin hartu eman hori egin alizatea eta parte hartzea, barneratu alizatea, ez ditu tresnak arkitektura mugatu edo ez eztu, baizik eta erabiltzen ditugun tresna guzti horiek, aukerak biderkatu egin ditu. Eta jendeak ikusi izan du, errealitate biderkatu egin ditugun diseinu eroenak, baina ulertu izan ditu. Bitu, forma arraroa hau da, esan genulako eta ez dakizeze polita. Eta orain, da arkitektura, punta-puntako arkitektura bat izan daitekena, ikusiko lortzen dugun, ez? Jendeak ulertu egiten duna, eta ez lehen erakutsi dugun irudi hori bezala, izan daitekena edo zer gauza, ez? Ekatzen duen hau ikasleen artean proiektuen kompetitibitaterik ez edukitzea eta denen artean proiektu bakarra eratzea berdin gertatzen dela herritarrekin. Herritarrak ez dituzu jartzen tesitura batean hemen teilatu karratu bat bat edo teilatu borobil bat, eztabaidan, erabaki, ez honek bozka gehiago. Proiektu bakar baten inguruan eztabaidatze eta denen arteko bateratze horrek jendea mantentzen du implikatuta parte hartze prozesu horretan. Ez du esaten, ez da ateranek pentsatu nuen erako estalkia eta banoa.
nire bukatzeko. Iztearren, bueno, parte hartzen duten eta ez dutenen zilegitasun horren eztabaida horretatik sortu zaidan ideia da, kasu honetan, bueno, desberdintasun nabaria dela esperientzien artean, ez da, baina kasu honetan, esperientzia honetan ausenteak dira esperientzia honen helburu kakotxen artean diren pertsonak, ez? Hor dago diferentzia. Eta kontuan hartu behar da pertsona horiek ja hasiera batetik herritar gisa desberdintasun maila batean daudela eta beste herritarrok, bueno, danok ditugu oztopoak zeharkakotasunen batetatik, baina kasu honetan beraiek bat baino gehiago dutela eta orduan hor jarri beharko genukela igual arreta berezia, ez, guk betaurreko morea, berdea, ez dakin hundik hitz egin beharrean, beraiek lehen pertsonan boterea dagoen eta erabakia dagoen leku horretan hitz hartzeko, ezta? Eta, bueno, espero egun hauetan zehar hortarako erramientak eskuratzen joatea.